Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Berriobeitiko euskara teknikaria den Mario Zapata etorriko da gure platora. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1881 urriaren 25ean, Pablo Ruiz Picasso pintorea jaio zen Malagan. Gainera, urriaren 25ean ere, baina 1920 urtean, Terence McSweeney abertzale irlandarra hil zen 73 egun gosegreban eman ondoren. 7 urte beranduago, 1927an, Princesa Mafalda transatlantikoa ondoratu zen eta 314 pertsona hil ziren. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 1955ean, Sadako Sasaki japoniar gaztea eta Hiroshimako bomba atomikoaren biktima hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur urriaren 25 astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Milaka pertsona elkartu dira euskal presoen etxeratzeko prozesuari bultzada erraldoi bat emateko. Irujo kontseilariak eteetan, mikroeteetan eta autonomoetan digitalizazioa sustatzeko kanpaina aurkeztu du. Hezur muinaren ematea sustatzen duen Un Match por una Vida kanpainarekin bat egin du Osasun Departamentuak. Azaroaren 5, 6 eta 7 espetxeen aurkako topaketak ospatuko dituzte Lizarran. Covida batzordeak bere azken saio egin du Iruñan gizarte zerbitzuak edo laguntza ekonomikoak areagotzeko neurriak ardatz izan dituzten 21 bileren ondotik. Loiz Ategoni, Eki Rojo, Nora Mendia, Beñat Astiz, Saio Alkaiza eta Eneko Fernandezen lanek saria jaso dute Iruñeko bigarren berso paperak literatur lehiaketan. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Asteazkenean, arratsaldeko 7etan, Nafarroako Antzerki Eskolan, biziraute saiakera bertso saioa izanen da. Iruñeko bertsopaper lehiaketa irabazi zuen Saio Alkaizaren 3 pena mota lanean oinarritutako emanaldia izanen da, eta sarrerak 5 euroko prezioa izanen du. Gainera, egun berean, baina 7:30 hasita eta karrikirin, zuzentzaileak solasean mahai ingurua eginen dute. Zuzentzaileen egunaren harira, zuzentzaileen lanbideaz mintzatuko dira Fernando Rey eta Amaia Laseras, eta jendaurrean zein streaming bidez eskainiko da. Eta azkenik, ostiralean, 7:30 ere, Euri Zitalari esker liburuaren aurkezpena eskainiko dute Itxaro Borda eta Ane Garziak karrikirin. Liburu aurkezpena eta Amaia Ezpeldoi detektibeari buruzko solasaldia izanen da. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Nafarroako unibertsitateetako nazioarteko mugikortasuna suspertzen ari dela nabarmentzen du azal honek. Argazkiaren bidez aldiz, Zubiri Iruñaren arrakasta azpimarratzen du. Horretaz gain, Nafarroako elikagaien kateko enpresak lehenbizikoz ikuskatu direla jakinarazten du gaurko Notiziasek. Baita, Ultzamako hipika batean emakume bat hil dela ere, zaldi baten ostikada batengatik. Bestalde, bigarren entzierroan adarkada zauritutako bat izan zela aipatzen du. Eta bukatzeko, txistorrarik onena burlatan egiten dela ere jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroako 21 enpresari isuna ezarriko zaie, ordu erregistroko irregulartasunak direla eta. Argazkian, Iruñea zinema ezagutu zuen egunera itzuli dela erakusten du. Horretaz gain, Ultzaman, zaldi baten ostikada bat jaso eta gero, iruindar bat hil dela jakinarazten du egunkari honek. Eta amaitzeko, Osasunak 101 urte bete eta mendeurrena atzean utzi duela nabarmentzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra aldaketa demografikoak EAen hezkuntza eztabaida piztu duela da. Argazkian, Atletikoren aurka garaipenetik gertu geratu ondoren, Realak lider izaten jarraitzen duela nabarmentzen du. Eta azkenik, Aitamarik 105 migratzailerekin Sizilian porturatzeko baimena lortu duela azpimarratzen du azal honek.
eta Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia aurrekontuen negoziazioan adostasun giroa nagusitzen dela da. Bestalde, Maluxa Barandiaranen deklarazioak jasotzen ditu. Esanez, gripeak ondorio larriagoak ekar ditzakeela COVID-arekin batera emanez gero. Eta azkenik, Aimar Olaizolaren hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, sasoi honean dagoen honetan erretiratu nahi izan duela. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten. Gaur, fronte batek eragingo digu eta atzo baino hodei gehiago izango dugu. Fronteak euri pixka bat ere utziko digu, baina noizbehinkako euri txikia eta bereziki iluntzean ipar osagaiko haizea nagusituko denean. Goizean hego osagaiko haizea ibiliko da. Zeruan hodeiak eta urdingune txikiak izango ditugu. Hala ere, arratsalde gau partean hodeiak ugaritu egingo dira. Temperaturari dagokionez, apur bat jaitsi egingo dira maximoak eta 18-19 gradu inguruan kokatuko dira. Eta bihar, asteartean, garbitzera egingo du egunean zehar. Goizaldean eta goizean goiz, hodei ugari izango dugu, bereziki Kantauri isurialdean, non noizbehinka euri txikia egin dezakeen, batez ere ipar ekialdean. Alabaina, egunak aurrera egin ahala, ostarteak nagusitzen joango dira eta arratsaldean oskarbi geratuko da. Ipar ekialdean hodeiak pilatuta gera daitezke, eta apur bat gehiago kostatuko zaio jasotzea. Temperatura minimoak igo egingo dira, eta maximoetan ez dugu aldaketarik espero. Haizea aldakori ibiliko da eta arratsaldean ipar ekialdetik finkatuko da. Orain Berriobeitiko euskara teknikaria den Mario Zapata dugu gurekin platoan. Kaixo, Mario. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bai, horre gogotzu. Bai, zer moduz Berriobeiti aldetik? Bai, orain udazken aldean eta beti kokatzen dugu, azkenengo 4 urte hauetan kokatzen dugu ziklo berezi bat lotuta familien beharrekin, familiei zuzenduta. Agian fiskat bereizte aldera hor ekaina aldean egiten dugu normalean euskararen eguna eta horren bueltan ere beste ziklo bat lotuta igual beste ikuspuntu ludikoagoarekin. Eta orain udazkanean ikasturtearen hasierarekin kokatzen dugu familia eta euskara zikloa bereziki orain ikasturtearen hasiera honetan familiei deiretuan aurrak matrikulatua dituzten familiei nolabaiteko ziklo berezi bat baliabide eta laguntza eskaintze aldera, ez? Eta ze baliabidez edo ze laguntza mota, ze helbururekin? Bai, hor, normalean gure planteamendu izan da familiek baituzte hutsune batzu, hain zuzen ere euskaldunak ez diren familiak edo familietako bat euskalduna ez den kasuetan, hori lotuta dago batzutan eskolaren inguruan sortzen den beharrekin, askotan etxeako lanak, gero ere aurre eskoletan matrikulatu berri dituzten familiak askotan aurrak sortu, baina beraiek ez dituzte baliabidek aurrekin aritzeko euskeraz, jolasak, kantuak eta kontuak aurre horiek esateako aurre eskolan sartzen dira, hasten dira euskarazko kantuekin, eta familioetako zenbaitzu ez dituzte kantu horiek ezagutzen. Orduan, etortzen zizkie aurrak eta ez dakize kantu, ez dakize jolas, eta momentu horietan familia horientzat mundu berri batean sartu dira aurre eskolaren bidez, eta euskara zerbitzuen ikuspuntutik ona da familia horiei izateako, aur txiki-txikiak, 0 urtebeteko aurrak dituzten familia ere asteaia baliabide horiek eskaintzen, ez? Beti material batzu grafikoak eskaintzen dizkiegu, ipuinekin eta holako aurrekin egiten diren zamolde eta jolasekin, baina era berean esateako ziklo honetan antolatu dugu
tailer bat lotuta aurreskolaren munduan dauden gurasoei, hain zuzen ere, hasierako kantu, jolas, esamolde eta kontu horiek guztiak ere helarazteko, ez? Eta bereziki, kaso batzutan, familia euskaldunek ere, euskaldunak izanik ere ez dituzte bere bide horiek, zen agian horietako askok ikasi dute bereik de ereduan, eta familia euskaldunak izan gabe ez dute ondare hori jaso. Eta orduan bereik aurren kantuak eta aurren kontuak ere ez dituzte ezagutzen. Orduan ez dago tailerretako bat lotuta dago mundu horrekin, beste tailer bat lotuta dago pixkat koskorragoa direnean, ja hasten direnean, bai, hezkuntza lehen hezkuntzan hasten dira etxerako lanekin eta hori bereziki lehen hezkuntzan. Familia zenbatzu beti larri biltzen dira, ez? Nola lagundu. Nola lagundu. Kasu askotan familiek ez dute euskara ongi menperatzen, bereik daukaten mamua da, euskara jakin gabe nik nola erakutziko diot, nola lagunduko diot nire seme-alabei etxealako lan horiek egiten, eta eskaintzen dugun tailerretako bat, hain zuzen ere hori du tailerrako, hori du izenburu, ez? Nola lagundu etxeako lanekin euskara jakin gabe edo ongi jakin gabe, ez? Zen mamu bada, ina handi batean, zen... Guraso gehienen beldurra, ez? Bai, eta nik uste asko eragiten du baita hainbat kasuetan matrikulazio momentuan erabakitzeko non matrikulatu aurrak, ez? Eta euskaldunak diren pertsonentzat agian hori ez dute hola bizitzen, beraiek, baina euskara ongi menperatzen zuten pertsonen kasuan bai, ez? Kezka bada, ni nire seme-alabi lagundu nahi diet, eta ez baditut baliabide linguistiko hortarako, eta orduan kasu honetan tailer horien helburua lotuta justu horrekin, eta nik uste pixkat desmontatze aldera mamu hori ez delako erreala, bereik ezin dietela lagundu seme-alabi etxerako lanekin. Euskaraz jakin ez arren, bai lagundu daitezke. Bai, eta hori hortarako badago pertsona bat Iñaki Izmendia azkenengo urte hauetan bereziki bideoietatik pixkat jorratu dituela bideoiek, eta badaukala zentzu horretan nik uste argudio asko, esperientzia, eta gainera gurasoekin aspalditik lanean aritu da, jasotzen bere kezkak, bera pixkat ere tailer horiek esaten dira oso interaktiboak, abiatzen dira gurasoen kezketatik eta hori, eta berak daukan eskarmentuarekin nahiko modu argian pixkat desmontatzen die mamu hori eta laguntzen die guraso horiei ikusten beste ikuspuntu batetik eta hartzen bere gaituztela baliabideak seme-alabei laguntzeko. Orduan ziklo hau berezik ez dago gurasoei zuzen du. Bai, kasu honetan gurasoei zuzendutako zikloa da, horregatik izenburua da familiak gehi euskara, hor kokatzen dugulako gure helburua, ez? Aipatu dut pixkat eskolarekin lotutako kontuak, baina hortaz gain ere familia zenbaitzuk nolabaiteko utzune daukate ez dakitelako bereik jolasten bere seme-alabekin euskaraz, eta hain zuzen ere ziklo barruan antolatzen dien bi tailer horrekin lotuta da, ez? Egiten duguna da, espazio batean nolabait joku horiek familian gurasoak eta aurrak elkarrekin batera, jolasak, kantuak eta halako kontuak ere ematen dizkiogu berek ikasteko, jasotzeko eta praktikatzeko ere seme-alabekin espazio eroso eta seguru batean, hortan aritzen dien monitorekin, eta bereik ere baliabide horiei jasotzeko, etxean bere seme-alabekin ere aritzeko. Jolastu alizateko. Eta egoera honetan familia asko daude, berri baitin esan nahi dutez, gurasoak erabat euskaldunak ez izatea eta aurrak de ereduan matrikulatu dituztenak. Bai, horre azken finean daukagun errealitatea ez bakarri berri baitin, nik uste Iruñerri osoan bada familia asko eta mistoak dira, bat euskalduna, bestea ez da euskalduna, eta horietako askok agian euskara nola doala ikasi dute, baina ez dira euskaldun osoa sentitzen, ez dira sentitzen gai euskaraz erabat aritzeko, lasaitasun zituzte baliabideak transmititzeko euskaraz ohiko zaharrak, esamoldeak, gauza asko bereik ez dituzte ikasi, bereik txikitan familia erdaldunetan zitu direlako ere. Eta orduan hor, utzune hori nik uste nahiko nabarmen da Iruñerria bezalako espazio soziolinguistiko batean, eta nik uste, azken finean, familiari behar dituztela laguntzak eta reforzo horiek, ez? Eta hori saiatzen ari gara, ez?
Horreko, igual, esparru orokorrean, Nafarroako Euskara Zerbitzuen artean sortu dugun webguneren bidez hor eskaintzen dugun bai informazioa eta baita baliabide asko. Gero modu praktikoan, gure herrietan saiatzen gara olako gauzak antolatzen azken finean pertsona horiek ere bere herrian praktikatzeko, ez bakarrik ikusteko webgune batean, baizik eta eta haien artean ez, ere harreman horiek sortzeko agian. Bai, egoera berean dauden gurasoak izan dira. Bai, zen, ez dakit, gurean hor bakagun antolatako taileritako bat Berriobeiti antolatu dugu, eta hor bakagu Berriobeiti, Berriogoiti, Ainzain eta gero herri txiki batzu, eta hor badaude familia zenbaitzu egoera beretsuan daudela, batzutan koinziditu egiten duten autobusean eskolara emateko orduan, beste batzu elkar ezagutzen ez dute ez direlako herri berekoak, eta Artika Berrin ez delako hor espazio handi batean badaukagu guraso asko egoera horretan daudela. Eta normalean ez dako hor antolatzen dituen tailerrak oso ongi funtzionatzen dute, badolako guraso asko egoera horretan, ez bai. Eta ziklo hau gaur hasiko da, eta noiz arte iraungo du? Bai, gaur daukagu lehenengo tailerra, hor jolas taileretako bat Berriobeiti, eta gero ondoren aipatu bezala baitugu beste 3 tailer, jolas inguruko beste tailer bat Artikan, azaroaren 3an, ondoren daukagu aipatu dugun tailerra Iñaki Ezmendirekin, etxerako lanen inguruan, eta baita pixkat haur txikiei begira familietan nola ikasi bizitzen laniztasun horretan ja txiki-txikitatik, ez? Pixkat lotuta daude ikasi daitezken rutinekin, eguneroko gauza txiki horiekin euskara jakin edo jakin ez arren bereen etxean sartzen aldituztela horren bide, aurrak hasi direnez euskara ikasten, behintzat da itzaki bat, beraiek ere pixkat euskara sartzeko baita erdaldunak diren familien etxeetan, ez? Eta zikloa berez bukatzen da azaroaren partean, azaroaren 22-24an daukagun azkeneko jarduera, eta hori da erakusketa bat, jolas eta jokuen erakusketa bat, hori antolatzen dugu kulturetzeko erakusketa gelan, eta horrekin ere nolabait saiatzen gara familiei ere baliabide batzu ematen, eta hori ere nahiko lotuta dago gero Egoberritan egoten dira pariekin eta mundillo horrekin, zen askotan familiek ez dute ezagutzen merkatuan dauden euskarazko produktuak, eta egon badaude jolas eta joku pila bat euskaraz, eta familia askok ez dituzten ez ezagutzen erakusketa honen bidez, justu hain zuzen ere eskaintzen duguna da abaniko horren bidez, bereik izatea aukera gehiago, gero jolasak eta joku horiek erosi ahal izateko, ez? Batzutan lotu dago bertako pariekin, baina ez bakarri hori, azken finean familia momentu askotan erosten dituzte gauzak, eta ohikoena esaten da merkatu orokorrean dauden erderazko produktu horiek, eta askotan ohartu gabe produktu berdinak euskaraz existitzen direla, ez? Eta gaina nik uste euskaraz dauden jolas eta jokoen munduan baude gauza oso interesgarri asko lotuta jolas kooperatiboekin, eta holako igual beste filosofi esain komertziala esan ohikoa, eta hor badago mundu bat oso interesgarria askotan familiek ez dutela ezagutzen, ez? Agian ezagutu arren ez, nolabaiteko beldurra sentitu dezakete, ez? Agian euskaraz denez eta haiek ez duten ez ongi kontrolatzen edo? Baliteke hortan ere izatea, baina askotan jolas horietan bereiek ere segun zeure mota diren hartzen dira gai direla jolasteko horrekin, eta horren bidez bereiek ere ikasteko, ez? Erakusketan bertan dago monitore bat, monitore hori justu espezializatuta dago horretan, eta berak gurasoi ematen dizkie bai pistak eta bai horren inguruko informazioak, laguntzen die aurren adinaren araberan aukeratzen zeintzuk daitezkeen jolas motak egokienak, eta hori ez da gainera espazio oso ongi bereiztuta dago, eta eskaintzen dira adin desberdinetako jolasek eta jokuak. Orduan zentzu horretan bada espazio bat gurasoentzako ere aholkularitza jasotzeko horren inguruan, zen horretan nahitzen diren pertsonek asko dakite horretaz, eta askotan igual joten zareten da batera ikusten duzu dagoen zera eta ez dakizun nondik nora hasi, ez? Eta aukitzea hor pertsona bat horretan aditua, ematen aldizula zuri informazioa eta aholkularitza nik uste oso aberasgarria dela, ez? Eta pixkat ere hori da
erakusketarren funtzio eta nik uste plus bat ere, ez? Informazioa ematea familiei, ez? Eta familietaz ari garenean, esan nahi dugu haurrak 0 zenbat urteraino? Jardueren araberan, ez datako hor lehen aipatu ezala, txikientako dagoen tailer hori aurreskolaren munduan kokatzen dugula 0-2-0-3 urteko aurrentzat, gero jolasen tailerra kokatu dugu 3-7 urte tarte horretan, gero erakusketa hor esan bezala abaniko zabala da, zen badaude justu jaio berrian aurrentako kontutxoa gauzak, eta baita ere pixkaria 12 urte bitarteko aurrentzako kontuak ere badira. Zen badaude jolas asko eta jolas kooperatibo asko familian jolasteko adin desberdinetako zen artean eta baita gurasoek ere parte hartzeko. Bale, primeran. Eta jarduera hauetarako izena eman behar da, ez? Parte hartu ahal izateko? Erakusketaren kasuan izan ezikan, erakusketa berez espazio irekia da, horre aforo oso handia da, zen erakusketarito oso handia da, ordan horrez dago arazorik, baina gainontzeko jardueretan izena eman behar da aldez aurretik, baina horrekin pixka bat ere aforoak ere mugatu nahi dugu, zen lokalak ez dira oso handiak ere eta ez dugu nahi ere jendegiei gertza, eta ordan izena ematen ere batean lotuta dago hori aforoen zearekin, kopurarekin, eta orduan horre izen emateak egiten dira 012 telefonaren bidez, hor badaude finkatuak egun batzu jarduera bakoitzan izen emateko, hori guztia daude udalaren webgunean, eta webgunean dago agenda talean, hor dago jarduera bakoitzaren inguruko informazioa, eta baita informazio horren barruan ere izen emateko epea. Eta doakoak dira tailer guzti hauek? Dena doakoa da, eta gaina pixkate filosofia hori da, eskenean tresnak eta laguntza eskenien dugu familiei, eta kasu honetan jarduera guztiak doakoa dira. Eta ipatu duzu, ziklo hau ez, lehenagotik ere egiten aritu zaretela, pixkat familiei laguntzeko helburuarekin, eta zer nolako erantzuna izaten du parte hartzaileen partetik? Aurretik ere eskaini izan dira holako gauza solteak tarteka egiten ziren tailerrak eta hori, baina 2017 urtean, formatu hau hartu zuen zikloa delakoak, hain zuzen ere pixkat ere ikusten nolako positiboa zela ere horrela proiektatzea, ez? Hain zuzen ere gauza solteak egin beharrean, zela ere pixkat referentzialtasun hori sortu, ikastutaren hasia kokatzean ikuste hona dela, zen esateako aurreskolan sartu berri diren aurren kasuan familiak askotan galduta daude, etxerako lanen konturekin berdin, hainbat kasuetan justu zazpi sortzi urtekin, etxerako lanen konturekin hasten diren familien kasuan, justu orain iraian urrian etortzen zain, eta niko hain zedingo doan, ez? Orduan, kokatu genen momentu honetan, eman genion koherentzia eta uniformetasun hori zikloari, eta orduan horrela proiektatzen dugu, uste dugulako gainera familiek nik uste behar dutela eta eskertzen dutela zea hori, ez? Aldez horretik beti egon da parte hartzea tailerretan eta erakusketan eta holakotan, eta nik uste gero eta gehiago. Gero eta nik horretzen naiz, duela, ez dakit, 6-7 urte egiten zen tailerretan, parte hartzen zuela beti familia kopuru bat eta hori. Baina azkenen urte hauetan, gero eta jende gehiago, egia dena azkenean aforoak mugatu behar ditugula eta askotan jendeak kanpo gelditzen zaigu. Ez dako erakusketan espazioa dela zabalagoa, ordutegiekin eta hori jende asko pasa daitekela, ikusi dugu azkenen urteetan jende asko pasatu dela. 3 egunez egoten da erakusketa, orduan egun batzutan jende gehiago dago, beste batean gutxiago, baina jende asko, gure udalerrikoa, nik uste kaso batzutan ere, bereziki Artika Berriren kasuan oso hurbil dago Guztintzuriko auzoarekin, eta Guztintzuriko jende asko hurbiltzen dela, eta igual Berrizarkoa ere, eta erakusketa Artikako kulturetzean Orgoian herrian dagoenez, igual izaten da espazio bat irekiagoa, eta ikusi duguna azken urteetan erakusketatik jende asko pasatu dela. Eta tailerretan parte hartzen duten gurasoek gero nolabait jakinarazten dizuete jasotako tresna horiek baliagarriak izan zaizkiela edo nolabait jasotzen duzue hori, erantzun hori?
Batetik, tailerretan bertan ere ematen digu material gehiago. Parte hartzaz gain gero jasotzen dute beraiek ere materiala landu izateko. Gero horretaz gain lehen aipatu dudan era webgunean ere baukagu baliabide natal nahiko beratza eta hor dago gauza asko erabiltzeko. Eta gero kaso askotan egiten duena, oro har egiten duena gero beraiek galdetu, ebaluatu tailerrak eta hori, eta normalen ebaluazioa oso ona izaten da. Hor aritzen diren profesionalak tailerretan, tailer horietan guztietan izaten dira Dindaia Fundazioko monitoreak, eta justu horretan aritzen den jendea modu praktikoan eta oso esperientzia handikoa, eta hori somatzen da zen, ez da berdina gauza teoriko edo praktikoa, eta pertsona horiek azken finean modu praktikoan gurasoekin konektatzen dute. Bueno, orduan ez, aukera paregabea gurasoentzako. Bai, eta, gu berez izen emateko orduan lehentasun ematen digu herrikoi, baina ere aukera dago eta beti kanpoko jendeare, bai, Ensoain Berreztarretik, Iruñatik, beste toki batzutatik ere etortzen dira pertsonak. Aforoa bete arte ez, norki? Bai, baina esan dut hori, gu bai pixka muga daukagu eta zehatzen gara lehentasun ematen herrikoi, baina aukera dagoela. Kanpoko norbaiti interesatzen bat zaio ere? Bai, gaur dan lehenengo tailer honetan, berribitiko tailer honetan, badago herriko jendea, badago Iruñeko baten bat, eta badago Atarrabiako bat, esateko Atarrabiako familia bat, ongitorriak. Mundu guztiaren zat, irekia. Bai, tokia dagoen bitartean, bai. Bueno, orduan ez, esan bezala informazio guztia Berriobetiko udalaren webgunean aurki daiteke. Bai. Tailer bakoitzarena eta hor esteka ez, izena emateko. Bai, dago informazio orokorra post batean zikloan inguruan, baina gero jarduera bakoitza agendan dauka bere informazio zehatza eta bereziki importantena kontutzen izatekoa izena emateko beha. Bai, primera, ez dakitez bukatzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko, ala besterik gabe, hemen utziko dugu ez, eta jende animatzen den, eta primeran doazen tailer guztiak. Bai, mila esker zuei, aukera hau eskaintzagatik. Bai, zuri, etortzeagatik, eta beste bat arte. Bai, urren arte. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Antsoainen, gau beltzari buruzko hitzaldia eginen dute ostegunean arratsaldeko 7etan Harrobi gaztelekuan doan. Arimen gaua ospatzeko ohitura ongi errotutako tradizioa da gure kulturan, eta oinarrian ez dago film amerikarretan ikusten ditugun irudietatik oso urruti. Horri buruz, solastuko dira eta espero gabeko bitxikeria batzuk ezagutzeko aukera izanen da Josu Ozaitaren eskutik. Horretaz gain, azaroan zehar, arte jolasak eta lagun txokoa eginen dituzte lehen hezkuntzako lehenengo mailatik 4. mailara arteko haurrentzat. Azaroan kultura aroa programaren barne kokatuko dira, eta izen emateak gaurtik ostegunera arte eginen halko dira 012 telefonoaren bitartez. Arangurenen, igandean, Greenpeace antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da 2 saiotan, bata arratsaldeko 6etan eta 8:00 bestea. Sarrerak kulturetxean eskura daitezke 6 euroko prezioan, eta obra ekologiari, gure planetaren etorkizunari eta gure espeziaren iraupenari buruzko satira divertigarria da. Barainainen, urriaren 29an ostirala Halloween ospatuko dute udal ludotekan. Hainbat pase egingo dituzte bazkideak ludotekara sar daitezen eta prestatuko dituzten sorpresekin harritu daitezen. Lehenengo emanaldia 5 eta 4 izango da. Paseen ondoren, festa txiki bat ospatuko dute musika eta jolas divertigarriekin. Eta bestalde, Baragazten doako saioak eginen dituzte nahi dutenek probatu dezaten. 2 egunetan 4 saio ezberdin eskainiko dituzte. Azaroaren 6ean breakdance saioa egonen da 11etan eta boxeokoa 12:30. Eta azaroaren 13an zumba 11etan eta flamenkoa 12:30. Saio guztien iraupena 1:30 izanen da eta doakoak izanen dira. Izen emateak azaroaren 3 arte egiten halko dira Baragazten ala telefonoz. Iruñean, COVID-19 batzordeak bere azken saioa egin du. Hirian, gizarte zerbitzuak edo laguntza ekonomikoak areagotzeko neurriak ardatz izan dituzten 21 bileren ostean.
2008ko irailean sortu zen eta herri segurtasunari eta udal zerbitzuen funtzionamenduari buruzko gaiak ere landu ditu. Eta horretaz gain, Loitzate Goñi, Eki Rojo, Nora Mendia, Beñat Astiz, Saioa Alkaiza eta Eneko Fernandezen lanek saria jaso dute Iruñeko 2. bertsopaperak literatur lehiaketan. Gainera, urriaren 27an, lehen edizioko sarian oinarritutako bertso saio bat aurkeztuko da, Julio Soto, Sarai Robles, Sustrai Kolina eta Uxue Alberdirekin. Azkenik, jakinarazi da udazkenean egin ohi den bertsoaroa zikloa 2022ko otsailean eginen dela, Nafarroako bertsolari txapelketarekin bat ez etortzeko. Osasun krisia dela eta lehiaketa atzeratu da, eta Iruñeko udalaren babesa izanen duen finala azaroaren 28an eginen da. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, Aldezarrean egindako aniztasunaren aldeko ekitaldi baten irudiekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Y en el cual hoy podemos reunirnos en este barrio y poder hacer esta comunidad de barrio. Y qué mejor que hacerlo a través del movimiento de las danzas, algo que ancestralmente nos ha unido y que hoy desde esta universidad vamos a crear una danza entre todas las personas para que sea una danza. Bueno, pues ni naiz Dani Biaumon, naiz Aldezarreko guraso bat, auzokidea eta Piparrikako partaidea ere. Pues hau antolatzen du Azeta, baina zarean lan egiten dugunez kolektibo gehienak, pues ni nago Piparrikan, baina Piparrika dago Azeta ekimenan sartuta. Orduan dena egiten dugu zareetan, ez? Bakoitza bere arloan, baina azkenean da dena ez dakit, sentimentu berakin edo helburu berdinekin, bai ez? Hori pizkot auzoa egitea, inklusioa eta ez dakit, beste modu batez harremanak izan, ez, auzokidea tartean eta hori, auzoa egin eta beste modu batez. Ateratzen da Azetatik, ez? Zeren pizkot ikusi behar genuen proiektu bat pizkot auzotik kanpo etorri den jendea pizkot biltzeko eta elkarrekin gauzak egitea, ez? Orduan zein aldugu, pues, janaria adibidez, ez? Pues nola egiten duten atxerritarrak eta hola, beste leku batetik etorritako jendea nola egiten duten sukaldatu. Pues orain egiten da liburutxo bat auzoko postren errezetakin, ez? Orduan, pues ez dakit bat Argeliatik, beste bat Senegaletik, beste bat Aldezarretik edo ez dakit Andaloziatik edo den lekutik bere rezetak edo ekartzen ditu, dena biltzen dugu eta halako egun bat egiten dugu Piparrikan adibidez, ez? Dela hori plazatxo bat, pues guztiekin, pues hori egon goiza gozo bat eta gitu. Beharrezkoa da halako ekintzak egitea eta horrela behartzen dugu jendea elkar ezagutzera, baina hala ere, adibidez ni nago asko Piparrikan eta hemendikan pasatzen da jende asko familia guztiekin, ez dakit bazkaltzera egun arrun batean edo halako zerbait, eta orduan ja hartzen duzu harremanak, baina klaro, ja hurbiltasun hori baldin baduzu auzokideekin, pues da errezago halako proiektu bat sortzea, ez? Eta halako proiektuak egiten baduzu gehiago, pues ja dago harreman gehiago eta dena da gehitzea. Bueno, pues hasi gara 11:30, ez? Pizko dumentxako jokukin eta hola. Pues jende desberdinekin eta hola, beti bezala.
Eta gero pizkot dantxak eta hola egin dugu, zirkuloak hori pizkot elkartasuna egiteko eta hola. Eta gero, azkena da postreen daztaketa, ez? Hemen egonen garela postre guztiekin daztatzen, elkarri dute guztiak beren galakin eta hola daude dena super guapak eta guapok. Eta gero, nahi duena, igual geratzen da hemendikan, pizkot bazkaltzekin ekarri duen guztiekin, eta pasatu dugu eguna, herri plazan bezala, ez? Guztiak elkarrekin egoten, eta jazta, lazta. Hori, bai, da garrantzitsua, zeren bestela ez gara ezagutzen, ez? Bestela bizitzen gara auzoan, baina ez dugu harremanik gure artean, taula, ez? Eta ez dakit, jendea bizitzen da bata bestearen ondoan igual 20 urte, eta ez dira elkar ezagutzen, igual justu, kaixo esan da gutxi gehiago, ez? Orduan, halako gauzakin lan egiten dugu elkarrekin, edo pasatzen dugu denbora elkarrekin, eta hori egiten du gizarte askoz osasuntsuago eta integradora eta... Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.